Eunate Fundazioko lehendakaria hartuko dugu oraintxe bertan. Gure gaurko elkarrizketaren gonbidatua da eta. Goazen. Gaurkoan Eunate elkartea ezagutzeko aukera dugu bere lehendakariaren eskutik. Gainera, aste honetan larunbatean irailak 29 nazioarteko gorren eguna ospatuko da eta hori izango da gure haria, baina esan bezala azkenean haien egoera ezagutzeko aukera dugu gaurkoan. Ignacio Toni, ongi etorri. Mila esker, gonbidapenagatik, arratsaldeon. Orduan, konta iguzu, asteko hori, larun batean izango da, nazioarteko eguna, eta Iruñan ospatu egingo da ere. Bai, Eunate elkartetik, gu bagara pertsona gorren familien elkartea, eta orduan gure asmoa, eta hala egingo dugu, datorren larun batean, Gazteluen Parantzan, goizeko 10:00-tatik ordu biak arte, han izango gara, eta izango ditugu erraldoiak, izango dugu musika, puzgarria, jolasak horrentzako, eta batez ere informazioa pertsona gorren edo egoerari buruz, edo norbait edo azaltzen balin bada gorra edo entzunben edo gabeziekin, informazioa, daukagun informazio guztia emateko. Hori, jardunaldi honen helburu nagusia hori delako ez, azkenean informazioa edatzea. Hori da, ikustaraztea. Pertsona gorren egoera nahiko ez ezaguna da, gorren artean aniztasuna oso handia da, eta badira pertsona batzuk edo zein hizkuntza erabiltzen dutena, baina badira beste hainbeste edo gehiengoa ahozko hizkuntza erabiltzen duena, eta gu batez ere alde horretatik hori alderrikatu nahi dugu. Oso ez ezaguna balin bada zein hizkuntza edo erabiltzen dutenen egoera, ahoz edo hitz egiten dutenek edo pertsona gorrek edo ahoz edo hitz egiten dutenen kasuan are gehiago. Ze askotan entzuten duguna edo guri elkartean edo gauden guztioi, nik uste dut guztio gertatu zaigoela noizbait esatea nire alaba edo nire semea edo nire anaia edo bada gorra. Eta orduan zein hizkuntza erabiltzen duzu berarekin eta ez, oraingo egungo errealitatea beste garapen teknologikoekin edo aurrerapen teknologikoekin badugu aukera oso lasai beraiekin eta oso gustora beraiekin hitz egiteko, abesteko, dantzan ibiltzeko, eta orduan hori erakutsi nahi dugu gizarteari. Hori, oraindik gizartean badaudelako estereotipo edo aurreiritzi asko, ez, horren inguruan? Bai, eta errealitatea, pertsona batzuen errealitatea hori da, eta hori ere aldarrikatuko dugu, eta zein hizkuntzako interpreteak ere hor egongo dira, baina hori ez da errealitate bakarra. Orduan hori ere erakutsi nahi dugu, badirela, errealitate asko pertsona gorren errealitatearen atzean. Kasu ezberdinak. Eta orduan ere gertatu daiteke edo gertatzen alda hori askotan hitz egitea posiblea denez beraiekin pentsatzen dutela agian ongi ez direla hain gor edo... Bai, denetarik entzun izan dugu, orduan entzuten duenez implantei esker edo audifonoi esker edo orduan ez da gorra, ez, gorra da, baina aparatu horiei esker garatu du ahozko hizkuntza. Eta gero gertatzen dena da askotan hitz egiten duenez iruditzen zaizula dena ulertzen dutela eta ez behar dituzte laguntza txiki batzuk mezua ongi ulertzeko. Eta adibidez zen nolako egoerak bizitzen dituzte? Askotan gertatzen zaiena askotan adibidez gure familiakoekin tokietara joatea eta ez enteratzea pertsonak edo gorrak edo direla edo igual gauzak edo egokitu gabe aurkitzea zenbait tokitan edo joaten zarenean, eta orduan horren aurrean askotan erabakitzen dutena bada tokietara ez joatea.
Ze pentsatzen dutelako ez dutela ulertu behar. Eta pasadizua badeno dauzkagu, ze dantzan edo abesten edo gotea, eta norbaiti edo esatean ez, baina gorra da. Eta orduan, harridura, horrek sortzen duen harridura ikaragarria da. Ze, klaro, ezin duzu pentsatu, entzunmena edo falta zaion pertsona batek garatu alduenik edo hain ongi abestu alduenik. Eta hori, hau adibidez jardunaldia urtero ospatzen den zerbait da, baina oraindik asko dago egiteke. Bai. Eunate elkarteak datorren urtean beteko du, datorren urtean ospatuko dugu 20. urte horrena, orduan badira 19 urte hau ospatzen dugula, eta oraindik gauza asko falta dira egiteko. Adibidez, ekintza publikoetan, hau da, antzerkietan, edo kontzertuetan, edo hitzaldietan, gauza bat, eta hori da lan ildo bat elkartearen barruan, bada irisgarritasuna pertsona gorrentzako. Eta hor kokatzen dira, batetik, zeinu hizkuntza interpreteak, zeinu hizkuntzaren bidez edo komunikatzen diren pertsonentzako, baina ez da hori bakarrik. Orduan, badago, esaten diogu begizta magnetikoa edo bukle magnetikoa. Hori zer da, bada sistema bat kable baten bidez, eta orduan, hizlariak edo, hau da, megafonia baldin badago, orduan, zeinua edo soinua ailegatzen zaie audifonoari edo belarrietan eduten aparatuei zuzenean. Orduan, horien ulermena handitzen da pila bat. Eta orduan, Eunate elkartean badago irisgarritasun zerbitzua eta hori eskaintzen da zenbait tokitara. Eta gero hortaz aparte irisgarritasun erabatekoa pertsona gorrentzako gehituko luke gero azpitituluak. Orduan, horretarako ikus-entzunezko edo teknikaria dago, eta orduan egiten duena da grabatu dena, eta gero hitz egiten duten bitartean badago beste toki batean estenotipista bat, egiten duena da dena azpititulatu zuzenean, eta horrela, hiru horiekin lortzen duguna da berdin dio zein gorra izan da, berdin dio zein komunikazio tresna edo zein komunikazio teknika erabiltzen duzun, ulertuko duzu. Eta orduan Eunate erakundea orain dela ia 20 urte sortutakoa, eta behar guzti hauei aurre egiteko. Bai, ze justu momentu horretan hasi ziren aurrerapen teknikoak, hau da, aipatu ditut audifonoak, orain badira audifono digitalak eta batez ere inplante koklearrak. Orduan, hori bada sistema bat detekzio goiztiarra inplantatu zenez, duela 20 urte hemen Nafarroan, haur guztiak edo jaiotzen diren haur guztiak, gorra jaiotzen baldin bada, 4-6 hilabete edo betetzen dituztenean, diagnostikatuta dago gorreria. Orduan, aurrerapen honekin ebakuntza egin, orduan aukera dago ahozko hizkuntza garatzeko. Orduan, duela 20 urte zergatik aurrerapen horiekin, orduan edo familia batzuk erabaki zuten jarriko zutela edo martxan jarriko zutela Eunate elkartea bide emateko behar horiei. Ze, klaro, ez da bakarrik ebakuntza edo aparatua jartzea, baizik eta gero lan handia da. Ze logopedia behar dute, entzuten ikasteko, entzuten ikasi ondoren hitz egiteko, eta orduan hor badago lan handia, eta orduan horrela sortu zen duela 20 urte Eunate elkartea. Familiek osatutako erakundea. Bai, batez ere hor zuzendaritza taldean gaudeno deno gara gurasoak, eta denok dauzkagu edo seme-alabak edo gorreria dutenak. Gorreriaren barnean badira galera handiagoak izan daitezke, txikiagoak, audifonoak, aparatu ezberdinak, baina azkenean horiek kenduta, gure beharrak nahiko antzekoak dira. Familiak eta profesionalak daude. Eta profesionalak ere bai. Orduan hor badugu talde, profesional talde handia, oso espezializatua,
alde batetik ja komentatu dudana irisgarritasuna edo lortzeko teknikaria, zein hizkuntzako interpreteak, baina gero beste aldetik logopedak ere bai, eta gero elkartean egiten duguna ez da bakarrik aurra edo tratatzea hizkuntza aurra edo heldutan ere geratzen baldin bada horri implantea jarri eta orduan horrek ere behar du logopeda. Baina ez dugu egiten bakarrik tratamendua gorreria duen pertsonarekin, baizik eta familia osoarekin. Ze horretarako ulertu behar da, haur gorrak 80% gora jaiotzen dira familia batean non gorreria ez ezaguna den. Orduan, lehendabiziko kontaktua, gehienetan familien lehendabiziko kontaktua gorreriarekin da, semea edo alaba jaio zaielako gorra. Orduan, hori familiarako bada kolpe handia, eta orduan horretarako dago familiei laguntzeko eta zerbitzua. Orduan hor badago psikopedagoga bat, eta orduan hartzen duena askotan izaten da aurra edo logopedian edo dagoen bitartean familiarekin zer moduz eta pixkat berriro birkolokatu behar duzu zure burua, zure semea edo alabarekin, eta orduan horrek behar du laguntza handia. Eta orduan Eundate elkartean hori ulertzen dugu. Ez bakarrik gorreria duen pertsona hori, baina besteek ere, inguruan duen familiak ere behar du. Bai, azkenean informazio eza hori gizartean bada eragiten duena, ez? Familia bera ez dakiela familia berak hori gaiaren inguruan. Ba, gizartean azkenean ailegatzen diren familiak zer dira gizartearen isla. Neonek ere nekien tokatu zitzaidan arte, eta denok gaude antzeko parezido. Orduan, horrela ailegatu eta orduan horrek laguntzen dizu bidea ematen eta familian ere zabaltzen eta hobeki jasaten egoera hori, eta gero lagungarria da gero elkartearen bidez ez bakarrik profesionalekin, baizik eta badira guraso gidariak, voluntarioak edo direnak, eta orduan lehendabiziko bilera horietan egiten dena da bilera horietan profesionalekin ere, baina gurasoekin ere bai. Zergatik, familiek ikusi nahi dutena da, beren baitan edo duten galderak dira, eta nolako izango da nire semea edo alaba 5 urte edo 6 urte edo 10 urte dituenean. Eta orduan egiten duguna da elkartu, beste gurasoekin hitz egin dezatela eta ikusi ditzatela. Beste aurrak, bizitzako beste momentu batean edo daudena, edo 20 piko urte dituztenak, baina gorrak, pixkat kokatzen hasteko eta ikusteko ze espektatiba edo ze itxaropen edo izan dezaketen eta ze etorkizune izan dezaketen. Bai, azkenean bakarrik ez daudela ez, eta hor babesa lortzen dute. Bai, azkenean medikuetan edo biltzen zarenean, medikuek esaten dizute eta oso zer duen, baina hor geratzen da, edo beste hori toki ezberdinetan edo tokatzen zaizu egotea, baina azkenean gero behar duzu toki bat, non pasatu arratsalde oso bat kafe batekin, beste pertsona batzuekin, hor sortzen diren kezka guztiak ateratzeko, horiei denbora eman behar zaie ateratzeko, eta horiek nun lantzen dira edo nun jorratzen ditugu elkartean, ze azkenean bada familien arteko giroa eta bada ez da profesional batek edo esaten dizuna. Bada beste, zure egoeran dagoen beste pertsona batek esaten dizuna, eta orduan badu beste karga bat. Bai, eta azkenean ez dela berdina joeren inguruan aritzea, medikoak hor badu oinarria eta guzti hori esaten duena, baina azkenean hor praktikan ikusten dutela, ez? Bai, da ikustea eta ondoan izatea, eta beraiek edo, esan diezaiotela zerbait, eta interakzioa, eta hori da, eta denbora eman, eta orduan horre bizitzan zehar, eta lehendabiziko urtetan zehar, eta gero ere bai, badira gora bera asko, ze badira egoera eskolara joan behar denean, lehendabiziko aldiz, edo implantea jarri ezkero, lehendabiziko ebakuntza, edo bi implantea jarri behar baldin baditu eta aldi berean ez baldin badira, bigarrengo ebakuntza, eta orduan nolaterako den. Aldaketa horiek
betik edozein aurretan edo asko kostatzen balin badira, ezgaitasuna eta kasu honetan gorreriarekin lotuta balin badago, askoz gehiago kostatzen dira. Orduan, horien guztien aurrean, bada beste euskarri bat edo beste toki bat apoiatzeko edo laguntzeko. Eta zenbat familia edo pertsona profesionalekin ere daude elkartean? Guztira 100 pertsona inguru gorreria edo dutenak, baina elkartea badenez familiena guztira gara 300 pertsona inguru edo. Orduan, gehiegi ez gara ere, ze azkenean gorreriaren kasuan prevalentzia edo oso kasu gutxi egoten dira urtean zehar, baina azkenean guztiok edo elkartuta horrek ematen digu indar gehiago horrelako gauzak edo larun bateko ospakizuna bezalako gauzak edo egiteko eta ikustarazteko, ze bestela aukera gutxi daukagu. Eta nongoak dira familiak, Iruñerrikoak edo Nafarroa osoa? Nafarroa osokoak dira, baina egia da hor badugula zailtasun bat, ze, gure logopedia edo zerbitzuak Iruñan daude ez garelako ailegatzen. Ez du eta larri eta arro gaude, ze iruditzen zaigulako eta alastu dugu benetan, ze zerbitzu hona ematen dugula eta oso espezializatua eta horrela onartzen dute hezkuntza zerbitzutik edo osasun bideatik edo hala ikusten dute, hala baloratzen dute. Baina egia da, herrietan edo bizi diren pertsonek edo esaten dutela, nik ez dut aukera hori, gustatuko litzaiguke Leitzan ere badira, Bortzirin ere badira, Baztan ere badira, Erriberan ere badira gorrak eta elkartekoak dira, eta errealitatea hori da. Ez gara ailegatzen logopediako zerbitzu hori Nafarroa osoan zabaltzeko. Eta hori gustatuko litzaiguke, baina errealitatea momentu honetan hori da. Baina, balorazioa esan duzu ona dela instituzioen aldetik, haien babesa jasotzen duzu? Haien babesa jasotzen dugu, badira subentzio ezberdinak, bai Nafarroako gobernua, edo Iruñeko udala, edo ONCEtik, edo FIAPAS gure estatu mailako federaziotik, babesa jasotzen dugu. Egia da koordinazio asko egiten ditugula beraiekin lanerako, adibidez logopediaren errehabilitazio tratamendu horietan edo hezkuntza departamentuarekin, baina gero, babesa azkenean profesionalak baldin baditugu dirua behar da eta egia da, jasotzen dugula. Jasotzen dugula dirua eta babes hori, baina gero, egia da, gero bestaldetik gizarteak ere irabazten duela, ze azkenean beren pertsona gorren eskubidea, baina gero, irisgarritasun zerbitzuan ere zenbait ekintza publiko irisgarri egiten dira, laguntzen da adibidez hezkuntza departamentutik edo eskoletan edo egiten den lana indartzen da, errezago ailegatzen da, orduan jasotzen dugu, baina gero bueltan ere elkarteak ematen du, pila bat. 3 ildo nagusi ditu taldeak, erakundeak? Batez ere alde batetik irisgarritasun zerbitzua, bestetik logopedia zerbitzua eta gero familiei arreta ematea. Horiek dira gure proiektu nagusiak, ez ditugu aldatzen, egia esan, ze azkenean zerbitzuak edo eskaintzen ditugunean, egiten ditugu beharren arabera, edo familiek edo eskatzen dituztelako. Eta aspalditik duela ia 20 urte horrekin hasi zen, berehala batez ere familiei edo laguntza emateko eta ahozko hizkuntza garatze horretan edo lan gehiago egiteko, berehala sortu zen logopedia zerbitzua eta irisgarritasun zerbitzua sortu zen handi gutxira. Zergatik, familiek ikusten zutelako, lehendabizi momentu batean zeuden eta hor ahozko hizkuntza garatu nahi zuten, baina gero aurroiek edo heldu bihurtu zirenean, ze lehendabizikoek badituzte ia 30 urte. Orduan,
hoien beharrak aldatu egin dira. Eta bitartean sortu dira, helduak edo diren bitartean edo gorrak eratu direnak, eta horiek behar dute logopediaz aparte irisgarritasun zerbitzu, hau da, tokietara joan ahal izatea, jakinda ulertuko dutela. Eta horrek adibidez, denbora asko pasatzen dutela ikastetxeetan, ze nolako egoerak bizitzen dituzte hor? Bueno, hor denetarik dago, denetarik. Batzutan kostatzen zaie ulertzea, batzutan, segun zein momentutan dauden, batzutan galdetzen diete eta hori zer da, eta segun eskolan edo zelan egiten nola lantzen duten, norbait berria ailegatzen denean eskolara, zer da hor buruan daukazun hori? Ze, klaro, nahiko ikusgarria izaten da. Baina, oro har ongi, lehendabizi irakaslegoaren aldetik, beldur pixka bat ere bai, ze azkenean, gehienek ez dute kontaktua izan pertsona gor batekin, eta orduan, pentsatzen dute, egiten dute beste ideia bat. Eta orduan, sartzen denean eta ikusten dutenean, beste arazorik izan ezkero, gai dela, ze askotan gorreriak baditu beste arazo batzuk edo horrekin batera, baina ailegatzen baldin bada eta hoza hasten baldin bada, lasaitzen dira, baina, gero pasatzen dira beste mutur batera. Esan edo, ulertzen duenez, moldatuko da. Orduan hor, egoerak izaten dira, ulertu ez ulertu edo, hor FM-ak hor daude, eta hor sortzen dira. Batzutan FM-a da aparatu bat irakasleak edo jartzen duena, lehen esan dugun bezala begizta magnetikoarekin, eta orduan irakasleak jartzen du, eta horrela bere mikrofonoa dauka edo jarrita, eta orduan bere ahotsa ailegatzen da zuzenean aurraren aparatuetara. Eta orduan horrelakoak gertatu dira, ze, pasillora ateratzen baldin bada irakaslea edo bainu gelara joaten baldin bada, gureak entzun egiten du. Orduan askotan kontatu izan dute, entzun dituztela pasilloetan edo bulegoetan edo izandako elkarrizketa asko. Baina, beste pasadizo bat. Eta ikastetxeak prestatutak daude haur gor bat hartzeko edo hasieratik beraiekin hori elkartu behar zarete, nola ibiltzen zarete? Bai, beti koordinazio egoten da eskolekin eta, prestatuta denetari dago. Orduan egiten duguna da askotan eskoletan edo hala nahi izaten baldin badute eta gehienetan horrela izaten da. Hor, krena dago noski, hizkuntzako departamentotik edo zerbitzu espezializatu horretan, baina askotan elkartetik ere joan izan gara eskoletara, bai irakaslekin lan egiteko eta saltzeko jartzeko beren egoeran, pertsona gor baten egoeran, ze egoera bizi duen, eta bai irakaslekin, baina baita ikaslekin ere bai. Ze gertatu izan zaigu, igual, ikaskideek ikusten dute, hauek behar dute igual denbora gehiago azterketa batean, edo azalpen gehiago, edo iraskaslea egotea pixkat gainerago ikusteko aber ulertu duen, eta besteek ikusten dute hori, eta igual batzutan sortu izan da, eske honiek laguntzen diozu gehiago, eta orduan, igual elkartetik joan, beste helduagoko pertsona bat gorra joan azaltzera, edo, hau ez da egiten pelota edo diolako edo horrelako egora, baizik eta beharra, eta orduan horrela asko lortzen da. Ze ulertzen dute, hor badituela zailtasun batzuk, eta horiek asetzeko edo horiei aurre egiteko arreta izan behar dela, bestekin konparatu pixka bat ezberdina bai. Eta ideia horretan sakontzeko edo azkenean irakasteko larunbate honetan aipatutako ekitaldia ospatuko duzue. Bai, hor egongo gara, informazioa emateko prest edozein pertsonari, ze askotan aurkitzen duguna naiz eta gorra izan adibidez eta audifonoekin edo joan, askotan ez dakite zer den begizta magnetikoa, eta aukera hori dutela hobeto entzuteko toki iriki batean, edo, hori eta edo erantzuteko hor planteatzen diren galdera guztiak eta ongi pasatzeko noski.
Ze hor daude puzgarriak, edo musika, edo tailerrak, orduan gonbidatuta daude ikusle guztia, ze etortzera larun batean, 10:00 ordu biak arte edo egongo gara goizean Gazteluren parantzan, baina arratsaldean adibidez, ikusi nahi baldin badute, esan dugunaren adibide bat, antzerkia egingo dugu Iturramako Zibiboxean, arratsaldeko 7:00 eta irisgarria izango da. Orduan hor izango dute aukera, nahi baldin badute, probatzeko zer den begizta magnetiko hori, audifonoak eramaten edo entzumen protesia edo baldin badute, hor probatu ahalko dute, edo ikusi ahalko dute nolakoa den edo aipatu dudan ze azpititulu horien erabilera, eta hor bertan, eta noski zein hizkuntzako interpreteare bai. Eta noren kolaborazioa jaso duzue eguna ospatzeko? Bueno, kolaborazioa, beste... La Cafetera, ez? La Cafetera hor egia esan urtero laguntzen digute, La Cafetera hor dago, Erizaitzako erraldoiak ere gurekin egongo dira bigarrengo urtez, eta puzgarriak ere etorriko dira, beste erakunde batzuetatik ere etorriko dira, ezgaitasunarekin lotuta edo bestelakoak. Eta hor, gure errealitatea ikustarazten dugun. Bestelaz, etxetik nora jo dezakegu gaian gehiago sakontzeko? Bai, badugu webgunea, orduan nahi baldin badute unate.org, hor daukagu informazio zabala, bestela gure egoitza badago Iratxe monasterio zeharbidean lehendabiziko solairuan, hortik pasatu daitezke batez ere goizean, ze arratsaldetan ikusiko dituzte logopediak hor jota fuego gure aurrekin, edo bestela telefono zenbakia 944261788, orduan hor dute aukera gurekin harremanetan jartzeko. Gainera ez da aipatu, baina sari banaketa bat ere izango da, ez? Grammy... Bai, hori da justu arratsaldeko antzerkiaren izenburua. Eta gainera, bitxia da guretzat, hor antzerkia nik ere hor ezagutuko dut, baina egia da gidoi egilea ere badela pertsona gorra, eta orduan, gai dira, edo azkenean ongi edo lan handia egin ondoren, edozein gauza egiteko gai edo izaten dira. Horrekin geldituko gara. Mila esker Ignazio etortzeagatik. Zuei, gonbidapenagatik. Eta larun batean ikusiko dugu elkar. Bai, hala da. Mila esker. Hurrengora arte. Aio. Urrian Beltza Weekend jaialdiaren bigarren edizioa hartuko du Iruñeak edo Zentral Cafe Antzokiak. Horren baitan beste ekintza gehiago ere antolatu egin dira, adibidez zinema ziklo bat edota erakusketa bat orain Kondestable Jauregian ikusgai dagoena. Eta horri buruz hitz egingo dugu orain eskiniko dizuegun erreportaian edo elkarrizketa baterako erreportai bat baino gehiago. Horrekin utziko zaituztegu eta bihar jarraituko dugu beste kontuekin. Bihar arte eta beti bezala eskerrik asko hor egoteagatik. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.